Mutilak iritsi daguna. Gaur bai ala bai. Mirentxuk ezagutu behar nau. Terretarako plan bat pentsatu dut. Oso listua ez Josu Añaki. Baina goazen arira. Mirentxu lagunekin egongo da. Eta tenak erditik kentzen lagundu behar didazue. Nor ligatuko du bere lagunarekin? Ados. Zuzeu. Eta zuek biak, inguruko mutilak, desagertarazi. Bai? Dena argi? Bai! Diska atera gero justu azaroan bukaeran, azkeneko astean edo, eta gero ginen Durangon horre estan batean eta saltzen, eta nolako esperientzia oso polita eta gainera diska ere esan du begitu, eta gero eman berri dugu kontzertu bat Donostin, lehenengo kontzertua birako lehenengo kontzertua abesti berri guztiekin, eta jendea pozik ere, eta jazten dutena eta interneten bitartez eta baikozik dizkiduten kritikak. Bai, hori tokako kontzertua presentatu genuen eta jendeak esan zigu, nabaritzen dela hori landu genula eta asko gustatzen zaien, eta oso pozik egia esan. Eta inoiz baino saio. Nabaritzen zara, saioak nabaritzen zira. Ibuprofeno izenburua jarri dugu, nahi genurako, diska luz eta pixka baita ere jendeari penak edo kezkak kentzeko elementua da, eta jendeak gozatzeko gure musikakin, eta baita ere egunerokotasuneko pixka bat buskatzeko edo diskoa nahi genura izan, eta horretik jarri genion izen hori. Eta noski, 12 abestiak, 12 pilula edo pastilla izango lirateke. Beti esaten dugu, beste talde batzu gustu kontrako izan digena, baina gure habitat naturala nolabait esan beharren estenatokia dela. Gu estenatokia nolabait jaio ginen ere, eta horri saiatzen dira mantentzen, filosofia horri mantentzen. Gure indarra estenatokian ateratzen dugu. Eta saiatzen garena indar hori nolabait estenatokian musika eta bestiak konposatzerakoan eta grabatzerakoan ere bertan egatiak. Igual diska honetan nahasketa krudelagoa, hotxeak eta zea krudelagoa dira zuzenagoak edo nolabait hori indar hori ere diskan baitan egoteko besti hori. Importantea hori izan zuen, guk lehenengo diska egin baino lehenago kontzertu desente, ia urtebeteko ginen kontzertuak ematen. Eta hori nahi genuen azkenean kontzertu horietan hori lehenko diskoan nahi genuen kontzertutako indarra diskola eraman. Eta filosofia hori jarraitu dugu, beste hau hirugarren estudioko lana da, eta hori honetan ere hori ez genuen nahi galdu. Pentsatzen dugu gure esentzia dela hori bizka ez, zuzenekoak, eta honetan ere saiatu gara, eta uste lortu dugula. Goituta gaude, egia esan ezin kakexatu, eta lemagu 5 urte talde hasi ginenetik, eta ezin kakexatu zuzeneko pila bat eman ditugulako, ia 250 kontzertu dola eman ditugu 5 urtetan, eta hori gu zuzeneko taldea eta asko gustatzen zaigu. Baina diskoa grabatzen ere, zaila izan eramangarria izan da, hori inoiz baino gehiago prestatutako disko bat izan da, pila bat egin dugu. Diska ontarako ibili ginen hasi ginenetik eta bestiak elkarrekin eta ados jartzen. Ia urtebete pasa dugu, lokalean saiatzen genuen bitartean, maketatxo bat ere lantzen. Aprobetxatu gero taldeko gitarrista soinu teknikari edala eta ekipo dakala da, joten ginen gu maketari prestatzen, hori bali izan dugu ere afinatzeko asko, musikan eta estudituko lanari Kamurragoa, azkenean gogo egin, uste nik bintzat sartu nahiz gogo askorekin estudioko oraingotan, estudioko lan honetan, zeren normalean urtero edo plangintzak urtero egiten baditugu, urtebete izaten da lana asako, kontzertuak asako, beste urtebete ensaioak asako, gola pixka bat eramaten dugu tema eta nik gogo egin izan baina estudioa eta hori gogoekin abesti berria jotzeko. Eta hori gogoekin. Abesti zarrekin, bigarren diskoa
batez ere hori publikoa ikusten badetzu motibatzen nada horrela, zure motibatzen zera, eta ez da pixka zirkulo bituzua. Zu motibata hori bazak publiko ere bai, talde antzeiz baita ere. Eta gehien bat nik uste jamin estenatoki gainean, igual pereza edo eman dezake, igual asteburu baten joan ikustenean 3 edo 4 kontzertu egun ematen igual 2 kontzertu, aurretik pereza ematen dizu. Pentsatzea zenbat egin barko duzun asteburu horretan, zenbat ordu pasako dituzu, goizeko 8etan sartu gara, holakoak egiten. Baina gero behin estenatoki gainean zaudela, azte zaizu beste guztia. Ateratzen da izaigu hola errez eta gehien bat hori jendea ikusten bat dugu erantzuten dula. Hori, gonbidatzen dugu Gasteizko jende guztia hori kubikera azaltzea, 8 15 gauko 10etan, ondo pasako delako eta... Honek taldearekin